Nire film laburra dibujua neska bat, 20 urtekoa, agorofobia duena, eta kostatzen zaiola etxetik ateatzea, eta bere helburua da psikologora jutia. Sortu zen duela 2 urte, ni ospitalean ingresatuan egonean, eta han hasi nintzen idazten, eta urrian hola, esan eta behar dut. Ikusi nun Instagrameko anuntzio bat, Gipuzkoako gazte auzolanean aiziela proiektu berrientzako diru laguntzak eskatzen. Proiektua biali nun, gidoia biali nun, eta gustatu zitzaien. Hasieran gatu nintzen grabaketa eta gero sentsazio arraro batekin, esan ez ez da ulertzen, aida gehatzen super falso bezala. Minon gero ja editatzen hasi nintzen bitartean, eta gero soinua sartu nun bitartean eta kolorea eta hola, gero esan nun, bain bai. Hasian ikasi nun erdi mailako ziklo bat Stevin, bideo DJ. Eta bain nago ikasten 2. urtea realizazio audiovisuala bai Stevin. Bultzatu itena gai honetaz zitea, hasteko nik bizietelako. Duela 3 urte gutxi gora bera anoresia bizi nun, ansiedadea bai, eta agorofobia barne. Eta nik uste bultzatu itena da, ikusetutelako bideo pilo bat TikToken eta jendea hortaz hitz egiten eta dirua irabazten. Eta seguramente jende hor eukiko dula arazoi bineon. Como que dena da super pozik, no seke, eta egitan ez da hain pozik, ez da pasatzen hola. Nahi nuen eman una cara de realidad, esan ez, hau da bizitzen dutena pertsona batek, agorofobia duena. Aurkitu una gifes internetetikan, ze laguntza behar nuen benetan, eta animatu nintzen, esatea, Maider, gaizki zaude, laguntza behar dezu. Orduan idatzi nun inorri esan gabe eta azkenean honea etorri nintzen psikologo bat behar nolako, ireki nintzen. Izan zen lehenengo aldean ikuste benetan ireki nintzela psikologo batekin, pertsona batekin, eta bain taldean nago eta super ondo. Nik uste azpimarratuko nukena gehiena da taldean gehiago baloratzen naizela. Nik uste taldean gaudenean, ikustet enezela bakarra, enezela hoi pasatzen. Horrek ititena da, pentsatzea, Maider ez zaude bakarrik. Egia esan momentu enten arraro nago, ez da ondo, ez da gaizki, ze antibajoak ditut, nik uste mundu guztia bezala. Eta momentu hortan nago batez ere urduri eta super antxitateakin proiektu hau ateatzeko gogoakin tola. Zinen nera ametxaua, ni oso ameslaria naiz txikitatikan. Ta hasteko da nire kortometraia hau mundure iristea, jendea konstientizatia arazo hau dagoela, eta jendea dena bizitzen jakitea ez dagoela bakarrik, eta jende hor dagoela laguntzeko edo baita ere ikusteko bakarrik ez daudela. Eta, hola hasteko ametxe bat, nire ametxa da pelikulak itea, segitzea idazten tola, eta albadet aktore ezagunekin lan itea, hobeto.